nik egin detena da, lehenengo aztertu hizkuntza gutxitu baten osasuna nola dagoen ikusteko ze alderdiri erreperatu behar zaion, eta gero alderdi horiek euskeran, ba, nola, euskera nola dagoen alderdi ditan. Eta emaitzak dira ba, nahiko argiak, ez? Ba, ez egit, erabilera, kaleko erabilera 1,2-aren inguruan dago, adibidez, edo euskera zerrezago egiten duten iztunak dira 1,7-1,8, gaitasunari erreparatuta, eta hau bezalako inguruenetan, euskera nagusien inguruenetan bizi diran iztunak 1,4, ez? Orduan, horiek ikusita, ba, bai, egon itzan, nola deituko diogu. Eta minorizazio gorria bere sarasuari hartu nion, berak erabiltzen du. Eta minorizazio gorria, minorizazio larria, nik uste hitz horrek ondo deskribatzen dula. Lagurtu behar baldinko bagenu, bi ezaugarritan zein den euskararen egoera, nik bi jarriko nituzke, bat hori ahultasun handia, ahul eta zaurgarri dago hizkun komunitatea, ba, erabileran, gaitasunean, Euskal Herri osartzen badugu ba, hori ageriko da, eta beste hori bizinai handia. Fiskat abia puntua azten naiz 1906 inguruan, eta bueno, kokapena da 1906 eta 1971 bitartean gaudela galera edo ordezkapen fase orokor batean, ez? Euskera hor geroz eta pisua galtzen joaten da nabarmen. Iturri denak bat datoz 1986, 2001 edo 2006, tarte hortan 2000 urtearen bueltan gutxi gora bera ba joera aldaketa bat dagoela. Eta adierazle batzutan azten gera lehen ordura arte azizena baino polikiago azten, eta beste batzutan azten gera atzerakaia. Kasorik onenean aurrera jarraituko genuen, baino askoz mantxoago, eta kasurik txarrenean ba, atzeraka hasita egon ginen, hor tarte hortan gaude. Euskeraz dakigunak herena gera, gutxi gora bera, pixka gutxi xeo, Euskal Herri mailan, gaztelania frantsesa dakigunak ia denak era, ez? Aurretan eta daude salbuespenak eta beste kasu bakan batzuk, baino hori batetik, eta euskeraz dakigunak ez gera bizi euskaldunak gure artean bakarrik, nahastuta bizi gera euskeraz dakitenekin, eta beraiekin gaudenean nahita ez erderaz egin behar dugu. Hori da oinarrizko abia puntua. Horregia asko mugatzen du erabiltzeko dauden aukeren multzoa, ezta? Eta gero bigarrenik gertatzen da gainera, euskeraz dakigunen artean gehiago direla erderaz errezago moldatzen diren hiztunak, euskeraz errezago moldatzen direna baino. Eta gauza jakina da, ba, joera degula, bulkada degula, errezago moldatzen geran hizkuntza erabiltzeko. Zenbakiekin frogatzen da, euskeraz errezago egiten duten euskaldunek erderari ematen dioten tartea, ze ematen diote tarte bat, euskeraz egiteko, bietan egiteko aukera dutenean ematen dioten tartea olakoa baldin bada, nolabait esateko, erderaz errezago egiten duten euskaldunek euskerari ematen dioten tartea olakoa dela, handiagoa dela. Saldoa, deneti dagoela, baina saldoak kasu hortan euskararen aldekoa dela. Eta hori lotzen da zuzenean lehen esan dagoarekin, bizinaiarekin, euskaltzaletasunarekin eta bueno, jende asko bizi da hor, alegin handi bat eginez euskarari bultzatzen. Bada bulkada handi bat, zuk egoera komunikatiboetan nahi duzu konbentzitu, luzitu, norbait iraindu, edozein helburu dezula, lilura dezula, zuk tresna bat dezu, bi tresna baituzu, hizkuntza bat eta bestea, ba, hizkuntza eraginkorrago zaizun hizkuntzara jotzea, ba oso normala da. Orduan, funtsezkoa da. Eta Euskal Herrian gaina hori aspalditik, eta hori bai lehen askoz lehenagotik dago frogatuta, lotura oso handia dago. Zenbait eta euskal gaitasun handiago izan, ba hau bezalako herrietan hiztun bataz besteko hiztunak duen gaitasuna duten hiztunak, ba euskarara jotzen dute iera bat. Hizkuntza bilakera da nola aldatzen geran bizitzan zehar linguistikoki. Jaio naiteke etxe euskaldun batean eta gaur egun erderaz bizi edo alderantziz, adibidez, ez? Orduan, bueno, normalean lantzen da konparatuz lehen hizkuntza, aurre ginenean jaso genuen hizkuntza eta gaur egun darabilkiguna edo dakiguna. Eta hor gertatzen da askotan prozesu oso indartsuak antzematen direla. Etxe euskaldunetan jaio ginen
denok, edo ia denok, ikasten dugu gaztelania eta frantsesa. Salbuespen oso gutxi dira, salbuespenak. Etxean gaztelania frantsesa jaso dutenetatik batzuk ikasi dute euskera. Etxean euskera jaso degunen artean, eta datu hau da neri ikerketa osoan, bueno, baten bat aipatu beharko banu deigarri bezala hau izango litzake oitako bat UDIPE. Etxean euskera jaso duten hiztunen erdiak baino gehiagok, 155ak, gaur egun ja ez du euskerazko nagusitasuna. Gaur egun ja ez du euskeraz errazago egiten. Edo erdelaz egiten du errazago, edo bietan berdin egiten du, lasetzen du. Hor dago igadura ikaragarri bat bizitzan, ez? Pertsonari erdaldun du eginda. Aurretan erdera jaso zuten hiztunen 102ak bakarrik galdu du erdelazko nagusitasuna. 102ak bakarrik egiten du gaur egun euskeraz hobeto edo bietan berdin. 145, 102. Hau da, dauden bizitzan zehar mugimendu indartsu batzuk, oharkabean pasatzen zaizkigunak, eramaten dutenak, ba, geroz eta erdaldunago izatea gu. Hau da, jatorriz erdalduna dena euskalduntzea oztopatzen dutenak, eta jatorriz euskaldunak girenak erderara eramaten dituenak. Bai, hor daukagu odoluste iraunkor bat. Eta horren arrazoia hori lotzen da guztiz, daukagun lehen aipatutako egitura demolinguistiko ahul horrekin. Hau da, herena bakarri baldin bagera, eta gure arteko gehiena gainera erderaz errazago egiten badegu euskeraz baino, eta nahaztuta bizi bagera, horrek derrigor eramaten du, zertara eramaten du, gaur egun euskaldun gehiena gehiago erabiltzen dute erdera euskera baino. Zergatik, bi arrazoi horiengatik funtsean. Aukererik ez daukatelako askotan euskara erabiltzeko, eta aukera daukatenean ere batzuk erdelaz errazago egiten dutenez, ba, joera hori daukatulako. Zonalde euskaldunagoetan eskailera mekanikoak doaz joan behar duten bezala. Zugartzen zera eskailera mekanikoetan eta euskalduntzera zara matzate. Alegin handirik gabe, geroz eta hobeto hitz egingo duzu, ikasi nahi baduzu, ba, ingurunenak lagunduko dizu. Zu gora joan nahi duzu, eskailera doa joan behar duten bezala. Gertatzen dena, beste zonaldetan, zuk igo nahi duzu, baina eskailera da goiti bera dator. Eta derrigor hortik igo behar dakazu, ez daukazu beste igotzeko beste bidea. Baten batzu entzuten zaie, ba, ez da ingarrantzitsua, arrasunena, eta zekizan. Bueno, nik uste gure galera, euskararen galera edo ordezkapen prozesua ez, azkenean oso perspektiba luzez ikusten badegun, nahiz eta azkeneko 50 urtetan egoera itzulibiratu, baina, bueno, galera prozesua handi batetik gatoz, sartuko geniake beste fase okerrago batean. Galduko genitun dinamika sozial naturalak euskararen alde bultzatzen dituen espazioak. Eta aldiz, lortuko genu arnasguneak indartzea, ez gaur egun dauden arnasguneak oraindik bere euskalduntasunean sakontzea, eta arnasgune izan gabe gertun dauden herri pila bat, arnasgune izatetik gertu dauden herri pila bat arnasgune izatera ekarriko bagenitu, ba, handituko genuke berezko dinamikak euskararen alde eragiten duen zonaldetan bizitzen den jende kopurua. Eta hori, ba, hori da euskara indartzeko, ba, modu seguraski eraginkorrena. Funtsezkoa da euskara nagusi den lurraldea zabaltzea. Da ezinbesteko urratsa, ze horri lotuta dago lehen esandako dena. Hizkuntza zera, errezago euskara erabiltzen jakingo duten hiztunen ekoizpena neurri oso handi batean holako espazioetan ematen da. Orduan aldagai denak lotuta daude. Orduan arnasguneak sendotzea eta zabaltzea niretzako da ezinbesteko helburu bat. Ba, gaur egun lehen datuak ez ditugu aipatu, baina arnasgunetan 104 inguru bizi dira. 180 erdera nagusien eremuetan eta 106 tarteko guneetan. Euskara hizkuntza baten edo bestearen nagusitasuna, ba, ezbaian dagoen eremuetan. Lortuko genu 104 hori 110 ekartzea urrengo, ez dakit, 20 urtetan, eta urrengo 40-etan, 125-era, zalantzarik gabe hiztun komunitateak beste sendotasun bat. Trinkotu ingo litzateke. Bai, ikaragarri. Eta horren onurak ez diake bakarrik igerriko arnasgune horietan edo herri horietan, baizik eta lurralde osoan. Ze azkenean lurraldeak oso interkomunikatua gaude, eta batean egiten dela aurrerapena edo atzerapena, ba, besteari
eragiten dio, ez? Azkenek urteetan hasi da euskaraz hitz egiteko gai direnen multzoa, ez? Ta hori garrantzitsua da, ta ona da, jakina. Baino erdiko gune sendoa euskaraz errezago egiten dutenen multzoa, ba hori ez da hasi, ta hori lehentasun artean jartzeko modukoa da. Ba, ez dago erreza. Gauzak hola dira, baina bueno, ba, argi eduki behar dugu, ba, herri sendoa izan gehala beti, eta bueno, ba, asmatu behar degula, ez? Nola eman, nola sortu beste olatu euskaltzale handi bat, ez dakit. Apostu txikiekin ez dituzte aurrera ateako behanik. Jarri behar ditu pixka bat, pentsatzen eta asmatzen helburu handiagoetara nola sendutu olatu euskaltzale berri hori, eta bari, gaur gaurtik hortako baldintza ez dakit, psikologiko, animiko, politiko, sozialak sortzen joan, salto hori eman alizateko.